Egunon, hasiko gara gaurko plenoagaz. Lehenengoko puntua. 2025ko irailaren 26ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zer esanik? Bigarrena, luzatu Durangoko Merinaldearen amankomunazgoak, Lea Artibaiko amankomunazgoak, Lea Ibarreko udala amankomunazgoak, Amorebita Etxanoko udalak, Ermuko udalak eta Maiabiko udalak izenpetzen duten lankidetza hitzarmena Durangaldeko eskualdean gaueko harrera zerbitzuak kudeatzeko. Sonia, mesedez? Egunon, bai, pasedan barikoen ja komentatu genuen bezala batzordean eta Ainoak aipatu dagoen bezala, hitzarmen hau luzatu egin behar da. Komentatu genuen pasedan batzordean bebai, ezela munduko berena, baina momentuz daukaguna da. Esan genuen, datorren hilabetean hasiko dira bilera politiko batzuk zerbitzu hau hobetu nahian, eta ia oraingoan egia badan eta hobetzen badan, baina bitartean eukin behar dugu hori. Urte bateko luzapen hau bozkatu behar da, aurrekoan erabaki genuen baiezkoa ematea, eta hori bozkatu behar dugu oraintxe be. Ia hobetzen badan, egia badan. Eskarrik asko zune, 3. puntua. Behin betiko onartu boroa industrialdeko 2B6 partzelari dagokion zehetasun azterketa. Anartz, mesedez? Bai, egunon, danori. Gai hau pasadan astean lurraldeko batzordean aztertu zen eta hau batez onartu gendun. Puntu honetan egiten duguna, boroako industrialdeko partzela batean zehetasun azterketa behin betiko onartzea. Hasierako onarpena, uztailak 4an egindako gobernu batzordean onartu zen, ostean ez da egon alegaziorik eta geur behin betiko onartzen dugu. Onartzen dugu zan puntuak honek dira. Lehenengoa, aprobar definitivamente el estudio de detalle para la reducción del retiro mínimo entre la cabeza de talud del arroyo Maravi y la urbanización de la parcela 2B6 del polígono industrial UI13 Boroa. Bigarrena, levantar la suspensión de las licencias acordada junto a la aprobación inicial del estudio de detalle, eta hirugarrena, publicar el acuerdo de aprobación definitiva en el Boletín Oficial de Vizcaya y notificar a los propietarios de los terrenos comprendidos en el ámbito del estudio de detalle. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Anartz. Laugarren puntua. 2025ko 2289 elkatetza dekretoa berrestea. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Amorebita Etxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena, 53 errepideko 23 kilometroan oinezko konektibitatea gauzatzeko. Baita, bide horretan foru errepidearen titulartasuna lagatzeko, 23 kilometrotik, 110-tik, 555-era, eta lehenengo Nacional 634 errepidearen gainerakoarena. Eta, expediente ordeko 2025ko 9.137. Anartz, mesedez? Bai, eguno barriro. Gai hau lurraldeko batzordean bebai aztertu genduen, eta aho batez onartu zen bebai, eta oraingoan onartzen dugu zen puntuak honek dira. Lehenengoa, aprobar el convenio de colaboración entre la Diputación Foral de Vizcaya y el Ayuntamiento de Amorebita Etxano para la ejecución de los trabajos de conectividad peatonal en la carretera BI 4337, punto kilométrico 23-340, barrio de Uva, y el cambio de titularidad y la entrega de mutuo acuerdo de la carretera foral BI 4337 del punto kilométrico 23-110 al punto kilométrico 23-555 y del resto de la antigua N634 entre el punto kilométrico 87-200 y el punto kilométrico 87-250. Bigarrena, facultar a la señora alcaldesa presidenta de la corporación o persona que legalmente la sustituya para la firma y ejecución del citado acuerdo de colaboración. Hirugarrena, una vez formalizado el acuerdo, proceder a la incorporación del bien en el inventario municipal. Eta, gaur egiten gauzena, dar cuenta del presente acuerdo en la primera sesión plenaria que se celebre para su ratificación. Y como resumen de las actuaciones que llevará a cabo la Diputación en el tramo cedido, en virtud de este convenio, cito las siguientes. Creación de un nuevo itinerario peatonal que dé acceso al parque con la creación de un nuevo paso peatonal elevado inteligente, trabajos de asfaltado de todo el tramo cedido, mejora de la señalización vertical y horizontal, sustitución de luminarias, renovación de bancos y papeleras, eliminación de contenedores soterrados y sustitución por contenedores de superficie y sustitución de las barandillas existentes en todo el tramo. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Bosgarren puntua. 2025ko 159 eta 166 fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2025 10. eta 11. espedienteak. Hortzadar, Uztaila, Abuztua eta Iraila. Miren mesedez? Bai, bueno, hau egunon danori, hau antolakuntza batzordean jorratu genuen, bi espediente bat barruan, baino bi txosten multzo bezala gertzen dira, ze batean dakizuen bezala Uztaila erdia eta Abuztuko fakturak daude eta beste batean Irailekoak. Gazteri arloko zelaietako haur eta gazteentzako eta beste zerbitzu osagarri batzuen zerbitzua eta jarduera kudeatzeko zerbitzuari dagozkio, 3 faktura dira eta arauak ez betetzearen azalpena litzateko aurreko gastuak zelaietako haur eta gazteentzako eta beste zerbitzu osagarri batzuen zerbitzu eta jarduera kudeatzeko zerbitzuak emateari dagokio. Hortzadar SL enpresari esleitu zitzaion eta kontratu hori Uztailaren 15ean amaitu zen. Sektoreko hitzarmen kolektiboaren akordioa aldatzeko ondorioz izapidea eten eginda. Hala ere, zerbitzu ordintzaile berarekin jarraitu da ematen. Hor dauzkagu bai gizarte eta gazteria dinamizatzailearen txostenak, zeinetan esaten da, prestazioa benetan gauzatu dela, fakturetan agertzen dian prezioak merkatukoak direla, ez dela fede txarrez jokatu, aurrekontu kreditua nahikoa dela eta egokia dagola, eta kontu hartzaileak azterketa guztiak begiratu ostean ondorioztatzen du ez dela zertan berrikusi behar eta ez litzatekeela bidezkoa izango. Alare honek betiko prozedura dauka. Batzordean aztertu genuen, aho batez onartu zen bertan eta gaur plenoan onartu beharko genuke. Eskerrik asko, mire. Itzitako ekitaldietako fakturak onartzea eta ordaintzea. Miren mesedez? Bai, hemen aurten jaso diren, baina pasadan urtekoak diren fakturen erlazioa dago espediente honetan, eta horiek ordaintzeko, bestalditan bezala, batzordetik pasatu genuen, eta gaurko udalbatzara dakargu, hau batez onartua izanik. Zazpigarrena, kudeaketa, dirubilketa eta ikuskaritzako ordenantza fiskal orokorra behin-behineko saldatzea. Miren mesedez? Hemen batzordean egin genuen bezala, hemen esplikatuko dut orokortasun batean ordenantza guztietan dijoana eta gero bakoitzean puntuz puntu, bale? Egunon, ordenantza fiskalei begira, udal honek 2,8ko igoera orokorra proposatu du udal tasa eta zergetan, zifra hori 2025ko Uztaileko kontsumoko prezioen indizearen, hau da KPI-aren urte arteko igoeran oinarritzen da, eta horren arira azpimarratu nahi dut udal honek konpromiso irmoa daukala udal zerbitzuen kalitatearekin eta zerbitzu hauek familia zornotzarrentzat irisgarriak izatea dala gure lehentasun nagusia. Horregatik, igoera honen helburua argia eta zuzena da. Udal zerbitzuen jarraipena eta kalitatea bermatzea. Badakigu Amorebieta Etxanon bizi diren pertsonen bizi kalitateak lotura zuzena duela eskaintzen ditugun zerbitzuekin. Gizarte arreta, kirola, kultura, azpiegiture mantentzea eta abar. Eta gure ardura da zerbitzu horiek eskuragarriak eta ahalik eta kalitate onenekoak izaten jarraituko dutela bermatzea. Baita kostu orokorrak handitzen direnean ere. Zentzu horretan, egungo testuinguru ekonomikoaren aurrean, 2,8ko igoera beharrezko neurria da, eta esan bezala zerbitzu publiko guztiei eragiten dieten kostu operatiboen igoera du oinarri. Helburu ordea, ez da kostu operatiboen igoera estaltzea soilik, baizik eta familia zornotzarrei kalitatezko zerbitzu publiko eskuragarriak eta iraunkorrak eskaintzen jarraitzea ere. Hori guztiagatik gure konpromisoa berbera izaten jarraitzen du. Zornotzar bakar bat ere atzean ez uztea. Argi dugu ez diegula familia zornotzarrei neurriz kanpoko presio fiskalik eragin nahi.
Horregatik, igoera ahalik eta moderatuena eta egungo errealitatera egokitua izan dadin lan egin dugu. Udal zerbitzuak pertsona guztientzat eskuragarri izaten jarraitzea nahi dugu. Kostuen igoerak eskaintzen dugunaren kalitatea arriskuan jarri gabe. Hildo horretan, aurreko urtean indarrean zeuden hobari guztiak mantentzea erabaki da, familia zornotzarrei laguntzeko helburuarekin. Hobari horiek kolektibo desberdinei eskainiak dira. Kultura eta kirola bezalako esparruetan, familia ugariek, 30 urteko gazteek, langabetuek, diru-sarrera baxuak dituztenek, eta 30%ko edo hortik goragoko desgaitasuna aitortua duten pertsonek, 30%tik 50%erako deskontuak izango dituzte kultura eta kirol jardueretan, hala nola musika eskolan, kanpalekuetan, zornotzaretoan eta kirol abonuetan. Gaztei dagokionez, 30% eta 52% bitarteko hobaria mantentzen da, 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzako kultura eta kirol zerbitzuetan, jarduera horiek errazago eskura ditzaten. Eta jasangarritasunari lotuta, gure laguntza indartu dugu ibilgailuen gaineko zergan 75% eta 85% arteko hobariekin. Energia berriztagarrietan 50%ko hobariak eskainiko ditugu, beren etxe bizitzetan energia berriztagarriak instalatzen dituztenentzat, eta energia eraginkortasunaren eremuan, ondasun higiezinaren zergan, 30%tik 50% bitarteko murrizketak eskainiko dira A eta B edo B ziurtagiri energetikoa duten etxe bizitzentzat. Aurten gainera, birziklapena sustatzeko aleginean, zaborren gaikako bilketan ere hobariak eskainiko ditugu. Egoera ekonomiko zaugarrian dauden pertsonek, hala nola kotizazio gabeko pentsiodunek, DSBE edo GGI jasotzen dutenek, 80%ko hobaria jaso ahal izango dute. Gainera, edukiontzi marroiaren erabilera jarraitua egiten dutenek, gutxienez 8 erabilera hilean, gutxienez 10 hilabetez aurreko urtean, 30%ko murrizketa lortu ahal izango dute dagokion kuotan. Laburbilduz, 2026ko ordenantza fiskalen helburua argia da, Amoribeta Etxanon familia guztientzako kalitatezko zerbitzuak eskaintzen jarraitzea, erronka ekonomiko eta sozial berrietara egokituz. Tasen igoera moderatu baten bitez, eta gure hobari politikoi eutxiz kolektibo guztiek bereziki kalte berenek funtsezko zerbitzu publikoak eskuratzen jarraitu ahal izatea nahi dugu. Kostuen igoerak haien poltsikoetan eragin nabarmenik izan gabe. Eskerrik asko. Eta nahi badezue kasu honetan ordenantza fiskal honetan konkretuki, hemen aldaketa ez dago portzentaian, baizik aldaketa tekniko batzuk egin dira bermearen atalean, eta berme barik izango lirateke 6.000 euro bitartean, eta 12.000 euro bitartean, kasu horietan gehienez 15 hilabetetan ordaintzeko konpromisoa daukan kasuetan. Miren. Bai, egunon guztioi. Hasiko naz azkenetik, punto honetan baietzen bongo dugu. Hau da, hemen aldatu egingo dan parrafoarekin eta sedearekin bat egiten dugu, eta orduen punto honetan, 7. punto honetan, baietza esango dotzegu. Eta aldi batez zelan bota dozun, tasen presioaren igoera eta zioa, eta sarrera bat egin dozu, bat egiten dugu, egin dozun sarrerarekin, baina ez gatoz bat gero aplikatu egiten dan igoerarekin. Eta zergaitik. Zenbat igonda COVID garaietik ona, eguneroko erosketak, zenbat igonda? 138,5. Pasada bat. Hori kontuan hartuta, jakin behar dugu, baita ere, hori datu oso esanguratsua da, jakin behar dugu baita ere, eguneroko, hau da, KPI ere igon inda eta soldatak ere igon dira. Baina zoritzarrez soldatak ez dira igon behar ziren beste. Azkenengo
batez ere azkenengo 10 eta 20 urteetan soldatak ez die kapailerein parekatasunera heldu eta ez diez orekatu inondik inora. Hau da, jenteak salero erosteko baliabide gitxiago ditu. Eta fiskalitatea, berdintasun eta esan duzu moduen, justizia soziala lortzeko bidea tresna eraginkorra izatea bultzatu behar da. Bere neurrian, udal zerga, tasa eta prezio publikoen bidez, aberastasunaren birbaneketarako balio behar du. Horretarako, ezinbestekoa dira saugarrientzako erabiltzen ditugun obarien taulak, izan ere talde hau kaltea handia jasatzen ari dena, prezioen igoera ikaragarria eta geldiezinak gogor kolpatzen dituelako. Sektore kaltetua kontuan hartu behar dira, baina bestetik zergen izaera banatzaileare ezin dugu baztertu. Ezin dugu ahaztu guztiok ez gaudela ere berean kolpatuta. Zergak parkatzen baditugu edo eta progresibitaterik aplikatzen ez badugu, udalek ez dute izango kalitatezko zerbitzu publikoak eskaintzeko behar besteko diru sarrerarik. Eta gainera desbenkeri soziala sakontzen dugu. Hori esan da, esan behar dugu baita ere, lehen aipatutako datuak kontuan hartuta, zaugarrian taulatan ez diren sartzen hainbet eta hainbet pertsonak bizi direla herri honetan. Hau da, ezin dabe obariri jaso, baina zorritzarrez ez tekie almenik bere bizitasunean, bere orokortasunean gastu guzti horiek aurre egiteko. Aurreko urtean 3% igon gendu zan tasak. Aurten 2,8%. Osea, azkenengo 2 urteetan 5,8 igon doguz udal zergak. Igez, gure ustetan igoera handia da, baina ikusten dugu ere eta onartzen dugu ere baita ere igon behar direla, ezta? Kasu honetan eta prudentziz gure aportazioa eta holan eta ez dugukin aukerarik eta hori onartzen dut, 2% igoera izango litzatekera justuena, baina ez gara hasi kontzep 2% edo 2,8%. Orduen, kasu honetan eta gaur aztenitu egingo gara tasen igoeran. Naiz eta ikusi gero hor jasotzen dugun dirua ezinbestekoa da datorren hilean aprobatuko ditugun udal 2026ko udal aurrekontuetan islada bukitea batez ere pertsonengan eta batez ere gizarte ekintzan. Beste barik. Eskerrik asko. Egun ondan hori. Orain hitzartungo dut, baina hurrengo ordenantza fiskalen puntu guztietarako azalpena eman nahi dut. Urte askotan esesko bozka eman izan dugu ordenantza fiskaletan, pandemia geroztik eman den testuinguru soziala be larria izan delako, urte batzutan tasak izoztu genituen eta hortik aurrera KPIa gehitzen joan da urtero. Bat egiten dugu zuek botatako mezuarekin, baina aurten guk baiezko bozka emango dugu ordenantzetan. Ematen dan zerbitzu egokia eta ona dela uste dugu, udal langileen soldata ere igotzen joan da azken urteotan legezkoa danez eta funtzionarioen lanari babesa emateko keinu bat izan nahi dugu. Eskerrik asko. Egunon, tenemos que ser consecuentes con estas subidas porque si queremos unos buenos servicios públicos, las subidas de impuestos son necesarias. En la anterior legislatura no hubo ninguna subida. Entonces, yo creo que era necesario porque lo que no se puede hacer es no subir y luego un año subir un 6, un 7, que al final era lo que hubiera tenido que hacer. Mejor sería poco a poco. Ya sabemos cómo está la vida para todo el mundo, pero yo creo que si los servicios públicos los queremos bien, estas subidas tienen que ser necesarias. Eskerrik asko. Zuri, Alicia, eskerrik.
Miren, 8. goaz, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Bai, bueno, hemen lehen ongertu duten bezala KPI-aren kontua legoke eta gero aldaketa tekniko batzuk alde batetik mugitzeko eragozpenak dituzten pertsonen ibilgailuen obarian egokitzapen tekniko bat egin behar izan da, eta gero ibilgailu ez kutsakorren kasuan hemen ere obarira gehitu genitun gasa erregai bezala erabiltzen dituzten ibilgailuak. Eta hau gehiengoz onartu zen batzordean. Bederatzigarrena. Ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Miren, mesedez? Bai, hemen KPI-aren kontua zegoen eta gero bizesaren kasuan ez dela jartzen, ja topean ez zegolako aldez aurretik. Hirilurren balio gehitzearen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Bai, hemen KPI-a zegoen, eta gero aldaketa teknikoen artean nabarituko dintuzke izatezko bikotekideen definizioa zabaltzen dala, eta irabazi gabeko entitateen obariak ere zeudela. Hamaikagarrena. Udal jabari publikoaren erabilera pribatibo edo ustiapen bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Miren, mesedez? Bai, hemen da KPI-aren igoera eta gero aldaketa tekniko batzuk. Hamabigarrena. Kontrolik gabeko abereak batzeagatiko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Miren? Hemen KPI-aren gorakada zegoen. Zerbitzuak eman edo jarduera administratiboak burutzeagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala behin-behineko saldatzea. Hemen zegoen baita ere KPI-aren gorakada eta aldaketa tekniko batzuk. Amorebi eta Etxanoko udalaren jabetzapeko basoetako belardien ustiak eta arautzen duen ordenantza behin-behineko saldatzea. Miren, mesedez. Hemen KPI-aren gorakada zegoen. Bai. Bueno, hemen daramagu ustu ja urtea direla tasa hau kentzeko, ezta? Eta tasa hau ez aplikatzeko. Eta arrazoia, nik uste dut, uda honetan, arrazoia nabarmena agertu dala inguru honetan. Nafarroan, eta batez ere Estatu Espainolan, Leon, Zamora eta ingurutik. Zein da arazoa? Mendiak ez dauz garbi. Hori izan da arazoa, mendiak ez dauz garbi. Eta modurik eraginkorrena, merkeena eta osasuntzuena, mendietan abereak eukitea da. Horrek dira, benetan, izaskun esaten den moduen, Pasai honetako arkitektoak. Orduan, ezinbestekoa dira, modu kontrolatu batean, abereak, animaliak, mendian egotea. Orduen, egiten damen lanagaitik, budalarako suposatzen duen diru gitzi horregaitik, berriz ere, eskatzen dugu tasa hau ez aplikatzea eta tasa hau ez kentzea. Bultzatzeko, kentzea. Bultzatzeko batez ere, abereak mendian egon daitezan eta bide batez lehenengo sektoreari ere laguntzeko. Zenaiko tamal dabiz garai hauetan. Beste barik. Eskerrik asko. Hamabosgarrena. Zerbitzuak eman edo udal jarduera burutzeagatiko prezio publikoak arautzen dituen ordenantza aldatzea. Miren, mesedez? Bai, bueno, hemen ez egon KPI-aren gorakada baitare, eta gero
ordenantzetan aldaketa teknikoa jartzen zen Larrea eta Ganeko lauileko abonuetan iraietik abendura izango zirela ezartzen zuen, eta denbora epe hori ezabatzea proposatu da, aurten egindan moduan. Nafarroa zentroan eguneko arreta emateagatik sortutako prezio publikoak arautzen dituen ordenantza aldatzea. Miren ez? Gaixo, hemen da KPI-aren gorakada. Hiri hondakinen bilketa, garraio eta tratamenduen tasa arautzen duen ordenantza fiskala behin-behineko aldatzea. Miren ez? Hemen ere KPI-aren gorakada da. Aurrekontu 18. Aurrekontu aldaketa behin betiko onartzea, kreditu gehigarria 7. espediente eta egonkortasun txostena. Miren ez? Bai, barkatu. Hau batzorrean ere komentatu genuen, kasu honetan behin-behineko onarpena hartu genuen aurretikan eta argitaratu zen, eta argitaratze epe horretan kontrako edo inpugnazio bat jaso dugu, eta orduan behin betiko zonartu aurretikan, horren ebazpena edo egin beharko genuke. Batzordean aztertu genuen jasotako inpugnazioa edo kontrako adierazpen hori, eta bai kontu hartzailetzaren eta aholkularitza juridikoaren iritziak jasota, batzordean ere batez onartu genuen ez onartzea, eta proposamena litzateke gaur udalbatzan onartzea ez onartze hori, eta baita ere behin betiko onarpena. Hemeretzigarren hasiera batean onartu 2025ko aurrekontua gauzatzeko udal arauko 20. artikulua aldatzea. Diru laguntza izendunak, Hotshot Zertzano Kirol Kluba. Miren ez? Bai, hemen kultura eta kirol teknikariak egindako txostenaren arabera, jokeia garatzeko azpiegitura jakin batzuk eta material espezifikoa behar ditu klubonek, eta naiz eta aurretikan badaukan beste diru laguntza bat, kasu konkretu honetarako 12.000 euroko diru laguntza izendun gehigarri bat ematea proposatzen da. Eta hau batzordean hau batez adostu. 20. Hasiera batean onartu 2025ko aurrekontua gauzatzeko udal arauko 20. artikulua aldatzea. Diru laguntza izendunak, susurlariak abesbatza. Miren ez? Bai, hemen ere kultura eta kirol teknikariak proposatzen zuen xuxurlari abesbatzak bere 20. urte hurrena ospatzeko kontzertu berezia programatu nahi duela, eta orezko gonbidatuak ekarri nahi dituztela. Eta hortarako baita ere bestelako diru laguntza daukan arren, diru laguntza izendun gehigarri bat 2006 eurokoa kasu honetan ematea proposatzen du teknikariak. Eta hau batez onartu zen batzordean. Hogeita batgarrena, aurrekontu aldaketa hasiera batean onartza kreditu gehigarrien 9. espediente eta egonkortasun txostena. Mire mesedez? Bai, hemen arlo ezberdinetako proposamenak jaso ostean, alkatetzaren proposamen bat jaso da, hainbat gauza kontutan, hainbat gauzetari aldaketa bat egiteko edo diru ekstra bat gehitzeko aurrekontuan. Izango lirateke alde batetik aurreko 2 puntuetan komentatu ditugun jokei eta xuxurlarien diruak, gero udal ingenieriak egindako proposamen batzuk, Zornotza udal euskaltegiaren proposamena, kultura eta kirol teknikariaren beste proposamen batzuk eta arkitektoak egindakoa. Eta aurrekontuan kreditu gehigarria txertatzeko guztira 1.371.900 euroko zenbatekoa izango lirateke, 3 kapitulotara gehituaz, kantitate desberdinak, eta kontu hartzailetzaren txostenak, bai kontableki eta baitare zein partida edo programetara bideratuko lirateken adierazten du.
eta onartu zen gehiengoz batzordean. Ander? Bueno, hemen aipatu duzuz, miren, zeintzuk izan diren edo zeintzuk den puntu honen zera diru aldaketak diru gehigarriak, baina, bueno, ez duzu aipatu potentena, Urgoso, polikiroldegia. 1.485.000 euro eramango ditu. Bai, urte honetarako aurreikusita zegoen 2.016.000 euro. Eta gastatuko dira 3.501.000 euro. Hau da, Urgoso polikiroldegiak urte honetan beharko ditu 1.485.000 euro. Suposatzen dugu, horrek datorren urteko aurrikusita inbertsioetarako aurrikusita daukagun kopurua jaitsiko dala. Adi egongo gara horretarako. Hala ere, besteekin bat egiten dugun moduen. Orduen, kasu honetan, beste begirateko eta ikusiko dugu honek Urgoso polikiroldegia norantza zejoera duen urrengo urtean, baztenitu egingo gara puntu honetan, batzordean aztenitu eginen moduan. Alba, mesede? Bai, nosotros en la misma línea, bueno, ya históricamente nos hemos mostrado en contra del proyecto Urgoso. Es verdad que no, un poco valorando cuáles son los otros cambios de crédito y tal, pues nos vamos a mantener también en la abstención. Hogeita bigarrena. Aurrekontu aldaketa onartzea kreditoa gaitzeko 2025 hogeita bosteko 7. espedientea. Miren, mesedez? Bai, kaixo, hemen komentatu zen baitare batzordean, baina, bueno, diru sarrera bat jaso da arania dela eta 365.000 euro pasatxokoa, eta hori aurrekontuan gaitu egin behar da, eta proposamena da kirol instalazioetara bideratzea. Eta batzordean gehiengoz baitare onartu zen. Itxaso? A ber, gu puntu honetan eseskoa emongo dugu. Zergaitik, badakizue guk esaten dugula hirigintzako aprobaitxamenduak etxe bizitzara bideratu behar direla. Eta kasu honetan barriro be Urgosora doazela. Hori da gure arrazoia. Aprobaitxamendu guztiak etxe bizitzara. Bale? Urrengo puntora joko dugu. 2025ko 2.228 aderen berri ematea. Dekretu horren bidez, kredituen transferentzi buruzko 2025 lehenengoko espedientia onartu zen. Miren, mesedez? Bueno, hemen komentatu genuen baitare batzorrean, baina, bueno, alkatetza dekretu honetan egiten da nada, kreditu transferentzia bat, 28.000 eurokoa, arlo berdinaren barruan partida batzuetan kreditu soberakina izango dela aurreikusten dalako eta beste batzuetan aldiz eskasia. Eta orduan batzuetatik bestera aldatzen da. Eskar, miren. 24. 2025ko 2.229 aderen berri ematea dekretu horren bidez, kreditu gaikuntzen 2025ko 5. espedientea onartu zen. Miren, mesedez? Bueno, hemen ere, alkatetza dekretu honetan egiten da kreditu gaikuntza bat aurreikusitakoa, baina diru gehiago jaso dalako eta hori txertatu egin behar dalako aurrekontuan. 2025ko 2.327 aderen berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gehigarrien 2025ko 8. espedientea eta egonkortasun txostena onartu ziren. Miren, mesedez? Vale. Ja nuken asketa bat barkatu, Remanentetik 10.000 euro bideratu dira herritarren segurtasunerako eta informatikako behar batzuetarako. 2025ko 2.569 aderen berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gaikuntzen
2025ko 6. espedientea onartu zen. Miren? Bale, hemen baita ere etzien aurrekusi 14.500 euroko diru sarrera izan da, eta hori gaitu da aurrekontuan. 27. alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, egunon. 2025ko irailaren 27, 2025ko urriaren 24 hartutako erabakiak zerrendatuko doaz. Lehenengo obra lizentzia boroa industrialeko UI-13 B6 lursatian lurrak mugitzeko eta zerokotaraino jarduketak egiteko. Obra lizentzia Garita landaguneko 73. lursatian familia bakarreko etxe bizitza bat eraikitzeko. 3 lursatu lizentzia Urritze auzoko UEIan 6 etxe bizitza eraikitzeko obra lizentzia. 4 obra lizentzia boroa 58. zenbakian dagoen eraikinean forjatua ordezteko eta egitura indartzeko. 5 lizentzia EU San Pedro 6 eta 12 artean 79 etxe bizitza eranskin merkataritza lokal eta 3 garaje solairu eraikitzeko. 6 legeztatua Eretxalde Goikoa kaleko 3. zenbakian egindako egiturazko errefortzua. 7 lusatu zornotza aretoko zinemarako laguntza teknikoa emateko eta kudeatzeko zerbitzuaren kontratua. 8 esleitu konbenio kalearen eta San Miguel de Rotondaren artean Carmen kalea urbanizatzeko proiektuan deskribatutako obren kontratua. 9 esleitu umentzako eta gaztentzako zerbitzuak eta jarduerak eta zelaietako bestelako zerbitzu osagarriak kudeatzeko zerbitzua. 10 Amorebita Etxanoko udaleko aseguru polizen kontrataziorako espedientea onartzea. Eta 11 Betarraganeko SZRVL 3 partzelan 19 etxe bizitza trasteleku eta garaje eraikitzeko lizentzia. Eskarrik asko, Ester. Eta gaurko azkenengoko puntua eskariak eta galderak dira. Jon? Bai. Ez dakit gogoratzen duzuenez, aurreko osoko bilkuran 0,5ko soldata igoera onartu genuen bai liberatuentzat bai langileentzat. EH Bilduk zuen bota horren alde, liberatuen igoeragaz ez zudetarako ados. Komentatu genuen uko egin alzela, baina zuek esan zenuten galdetu zenutela bere garaian eta ez zegoela argegirik. Guk galdetu egin dugu eta badago aukera, idatzi instantzia orokorra bat eginez, bai 0,5ko igoera hau, bai beste urte bi hauetan egin diran 0,5ko igoera guztiei uko egiteko. Eta diru hori aurrekontu orokorretan geratuko litzateke. Jakin dezazuen, bale? Bai. Arazoa hori da, baina arazoa guk planteatu genuen, eskerrik asko, gure lana egiteagatik eta jakinarazteagatik hori alde batetik. Eta gero bestaldion, arazoa hori izan, genekien 0,5ari uko egin zekiokela. Gauza da, arazoa zan, ez genekiela nora bideratuko zen kantitate hori. 0,5ari uko egiten baldin badiogu, liberatu gisa, baina gero, hori inbertitzen baldin bada, adibidez eraikuntzan eta ez ekimen sozialetan, ez dakit, igual komen izaigu 0,5 horri guk uko egitea eta guk zuzenean inbertitzea guk hobekien deritzogunean. Hori zuen aukera da, baina aurrekontu orokorrera badoa ez da bakarik eraikuntzaetarako joateko, gizarte zerbitzuetarako joateko da, berdintasuna, euskera, eske badirudi bakarrik. Jon, barkatu, zuen ibilbidea orain arte ikusi dugu, zuen eta aurrekontu orain aurkeztuko dituzuen aurrekontuetan ikusi da zertara bideratzen den diru publikorik eta gehiengoena. Bueno, Hori pertsepzio desberdinak egitea da, baina nik aurrekontuetan euskerara, berdintasunera, gizarte zerbitzuetara gauza askotara dago, eta diru hori leku guztietan banatuko litzateke, ulertzen dut. Bukatzen dute, Jon, partidarik handiena nora bideratuta dago, hori objektiboa da, hori ez dira pertsepzioak, Jon, hori da datu objektibo bat, Horregaz eztabaidatzen egon algara urte osoa, baina hor leku baten fokoa aipirtzen badozu, horra joango da, baina nik fokoa aipirtzen badozu beste leku askotan, beste lekuetara bai joan daiteke. Udal gobernu honek bermatzen baldin udal gobernu honek bermatzen baldin badigu 0,5ko igoera hori gizarte ekimenetara bideratuta dagoela, oraintze bertan, sinatuko dugu, oraintze bertan, hemendik eta dagozkion igoera guztietara.
oraintze bertan, bermatzen baldin badiguzue hori, eta bestelakoak ez diren ekimenetara bideratuta ez baldin badoa. Hola, egon algara eztabaidatzen egun guztia. Vale. Baina nik esaten dut dana, uk egiten baduzu diru hori, aurrekontu guztietara joaten bada, nik uste dut esanez, aurrekontu guztietara nola dirua dela, argi geratzen dela, leku guztietara doala. Baina, bueno, bidea badakizue eta zuek ikusi, bai? Eskerrik asko gomenduagatik, Jon. Bajatu bera mesedez nik hartzen dut, eta esan, eta konpromisoa izango da, gizarte ekintzako politiketara bideratuko dugu 0,5 hori. Adostuko dugu eta zehaztuko dugu ze partidatara. Bai, Ainhoa. Gaur bertan Bai, dago. hartzen duzu konpromiso hori? Bai. Bai? Bai. Bueno, vale, perfecto. Oraintze Oin bertan. bakarri falta da, zu bajatzea eta esatea. Bai, bueno, ni nire alderdia. Osea, Bueno, esan nahi du zure niko alderdia. bai, ni jasotzen dut, Zu zauz berbetan, bego. Bai, vale, konpromiso hori hartzen baldin baduzu oraintze bertan. Arazo barik. Bai? Aldez aurretik zehaztuko dugu ze partidatara joango da, zuzenean. Ederto. Informazio guztitza, Ederto. eta gardentasun osoa Oso ondo. izateko. Oso ondo, perfecto. Eskerrik asko dugu. Bai, zuri. Hori, eta Mongoiako publifikatuko da? Zuen ez doan? Bai, publizitatuko da. Eta komunikabide... Berri guztizen moduen. Eta igual hileron bai aprobetsatu, hileron aprobetsatu esaten guk uko egin diogola 0,... Hilero ez da udal aldizkari bat. Harrituta gagoz. Gobernu taldeak oposizioa egiten erreguta galderatan. Buah, increíble. Benetan, ez dutela ikusi hau 2003-tik ona, ez dut ikusi. Harrituta nau, benetan, gobernu talde batek oposizioa egiten. Bueno, hori da... Nire gure ustetan norabide falta nabarmena, gure ustetan. Gure funtzioa bakizu zein dan, fiskalizazioa. Eta ikustea gauzak ondo egiten diren edo ez. Gure zentzu eta hildu politikoak alegindu barneratzen bertako eginbidetan, egin beharretan. Baina, bapatean, gobernu taldeak, oposizioak egiten duen lana oposizio bidez bideratzea, benetan argituta nahuela. Baina, bueno, guk argi daukagu zein dan norabidea, argi daukagu zein dan gure egin beharra, eta horretan tinko mantenduko gara. Eskerrik asko.